Iazko udaran Arizkun Gordokin ur hornidura arazoak izan ziren idorteak eta ur isuriak tarteko. Atakatik nolabait aterata hornidura sarea berritzeko memoria teknikoa idatzi du aurten Baztan udalak eta tokiko gobernu batzordean gauzatze lanak emateko prozedura publikoa hasi du. 105.856 euroko aintzin kontua duena. Memoria teknikoak 3.164 euro kostua izan du eta lanaren zuzendaritzak 5.282 euroko balio izanen du. Ur biltegitik barreiatutako etxetarat eta ordokiko poligonorat doan hornidura sarean kontsumitzen den uraren 60% inguru isuritan galtzen dela kalkulatu da. Modu berean oraingo sareak 40 urte ditu eta PVC-ko hodiekin egindakoa da. Horren ondorioz hodiak kristalizatzen ari dira, malgutasuna galduz eta hausturak han hemen nonai gertatuz. Hornidura sarea berritzeko Arizkungo ordokirat doan hodi nagusia aldatu da. Polietilenozko aparatuz eta kanpoko diametroa 110 milimetrokoa duena, denetara 960 metroko luzeran. Aldi berean arketak eginen dira, oraingo sarea lotura dutenak horretarako zuloak betetzeko eta zola berritzeko materialak behar dira. Bertzalde barreiatutako etxeetako 2 hornidura hodiak aldatuko dira, lehenak 6 etxeri ematen die ura eta bigarrenak 7. Moldaketa honekin ur isuriak konponduko dira, ura modu eraginkorragoan erabiliko da eta udako eskasiak saihestuko dira. Behin lanen esleipena eginda 6 hilabetez luzatuko da dena egitea.